publiko kontsideratzen da estatuaren egitura bada, ez publiko, danantzakoa. Oin esaten dugu ikuspegi moraletik danantzakoa, baina zein danak? Espainol danak, frantzez danak, eta gu non gaude hor? Eta orduan esaten duzu, termino horrek ez du balio du argitzen dugunetik. Da espainol danantzako, eta guri espainolak justu zanpatu egin gaituzte. Hoi, berei espainol lehenago geneukan guk estatua, Ku identidadea zari gara, euskalduntasunaren garapena individualki, gizabanako moduan da, gizartekide moduan, eta gaur eguneko hainbeste aipatzen den inguru giroko problemak eta klimak eta ez da gizer, horietanen erantzukizuna daukagu, okertu bat da, asmatu ez dugulako da. Baina, nik uste, zer nahi dugun eta bestea begiratzerakoan realidadea epaiketak kendu elkarrekin. Ondorioak ikusi. Ze elkar epaitzea erabiltzen digute baita ere menpekotasunerako, estatu modernoen sorreratik esanetara egoteko epaiketa izugarri indartsua erlijiotik ipini zaigu. Eta da, txarrak eta onak begiratu berrean da, zer ondorio dauzka, eta gozatu asmatu dugunarekin, eta ikasi hankasartzeekin. Nafar estatuak zeukan hezkuntza sistema. Eta hezkuntza sistema hori izan zen, baita ere, Frantziak eta Espainiakoak egin baino lehenagokoa. Eta hezkuntza batzordea sortzeko erabakia hartu zuen, eta hartu zuen, familiak hezkuntza arduratzen zirenak, arazoa zeuzkaten, bastanen, Iruritan eta Elizondon, arazoak zeuden gurasoak eta irakasleak ordainketa problemakin, baina familia horiek arduratzen ziren. Maisua prestatzen, maistrak prestatzen, neskamutilentzat eta umezurtzirenentzat ipintzen, eta gero gora bera horietanekin, eta ia egitura goraindik konkista eman da, Nafarro garaian ere, Nafar mendebaldean askoz lehenago manda zegoen, hemen hendik, baina Nafarro garaian ere eman zenean, Frantziak baino ia 100 urte lehenago, ia 100 urte lehenago, sortu zuen hezkuntza batzordea eta gero 3 lege. Eta lehen hezkuntza guztia planteatzen zen, erlijioa etzen katolikoa ematen baizik protestantismoko ematen zen flegirekin, katixima esaten ziotena, eta zen oso geuretik, ze konkistaren ondorio bat izan zen, edo egitura bat izan zen, Eliza Katolikoarekin imperioak indarra handia elkarrekin bateratuta hartu zutela, eta Nafar erregeak ez ziren ez hor sartu, baizik berearekin, edo zer podere oso herritik gertukoak planteatzen zutelako, eta horregatik Leizarragak egin zuen lehenengo Biblia euskaratzearena ere, gertuko zerbait. Imperioak jangoikoa zen botere handi bat kanpoan zegoena, eta esanetara egon behartzena.